Aitorek, egoitz oleinen oiuak entzutera eramandu ezteren zubialdera. Ilunpean gordeak dira, oleinen entzuteko prest. Egoitz hasita, iluna bertso, zortziko tite. Gau betean sartuak, nolako ikara, konpainia naizetan, ere ez den traba. Entzun dut eta ara, hori orein badugu, az txori bat da. Larai, lararai, lararai, az txori bat da. Buruan mila txori duzu mutikoa, jadanik bota duzu izerdi nahikoa. Hau zen proposamen bat neurrikoa, ez altzaizu iruditzen erromantikoa. Larai, lararai, lararai, erromantikoa. Beraz, oren kontuan, zenbiltzan pikaron. Lehenengo urratxean, zitzaidan arraro. Nirekin nahi bazendun, aizu deus gehiago, afari bat ezartzen romantikoago. Larai, lararai, lararai, romantikoago. Afaria zinuen ongi merezia, nik oiana nahiago pasata esia. Oreinak entzuten zuk ezin sinetxia, erran nizun nintzela mutil berezia. Larai, lararai, lararai, mutil berezia. Berezitasuna hain doa garaiz garai, aitortzen dut duzula, mereziaina kurai. Baso erdian gaude, orain ez, orain bai, eta nire musu bat besterik ez du nahi. Larai, lararai, lararai, besterik ez du nahi. Lasaigu lasten ala, gira ibiliko, guk oreinen oiu bat entzunda, aldiko musu emanen dizut, zula